esan bezala gaurkoan Bergarara gerturatu gara, ikastetxe klik proiektuan barruan, Aranzadi ikastolan gauz, gaurkoan, hemen bonbilla pila bat ikusten du, baina honetan zentro bai lehenengo, Alberto, pila bat jendeari kokaketako ikastetxe klik zer da, zela esplikoko zeka? Bueno, ikastetxe klik da garatzen ari garen proiektu bat, ikasturtean zehar lantzen dugu, ikasleekin, irakasleekin, zuzendariekin, atezainakin, eta hilabetero egiten dugu bileratxo bat, ordu beteko bilera bat, eta han lantzen dugu energia aurrezteko eta efizientzia bultzatzeko edo neurriak. Zeintzuk dira ikastetxe klik sortzeko edo sortu zanean jarri zebein helburuak edo? Bai, helburua da hori, ikastoletan edo eskola guztietan galtzen dugu energia, sautzen dugu energia pila. Orduan, gure asmoa da hori, batez ere aurrezpen energetiko horiek lortzea, aurrezpen ekonomikoak ere, baina baita pedagogiaren ikuspuntutik proiektua oso potentea da. Formakuntza ematen duelako, gaur adibidez eman dugu formakuntza, nola egunero galtzen dugun energia, sautzen dugun energia, eta egin dezakegun lana, hori egoitzeko edo gure ohiturak aldatzeko, eta batez ere lehenengo urtean lantzen dena da, hori, ohitura aldaketak eta erregulazio egokiak eta bar. Ja bigarren urtean lortzen diren aurrezkiekin, inbertsioak egiten dira. Normalean, ikastetxe klik proiektua hemen eskualdean ikastetxe klik izena jarri diogu, baina hasieran 50 proiektua zen. Zergatik, ehuneko 50 aurreztutako ehuneko 50 eskola jasotzen duelako nahi duena egiteko, eta beste ehuneko 50 efizientzia neurritan inbertitzen delako. Orduan, horrekin lortzen dugu zirkulo virtuoso baten sartzea eta geroz eta eraginkorragoak izatea, geroz eta energia gehiago aurreztea eta bar. Urte daneko proiektua edo dela esan duzu, zela fan dago urte hau edo pinu bat azaldu iguzu? Hasieran hasi ginen, presaka eta ritmoa hartzea kostatu zitzaigun, baina momentu honetan ja gaudeia ohituta, hilabetero egiten dugu bilera bat, ikasleek ari parte hartzen, eskoletan edo ikastoletan ja arduradun energetikoak daude izendatuta, arduradun energetikoek bere betebeharrak definitua dituzte, kudeatzen dituzte argiak, berogailuak eta gauza guzti horiek, eta ja dinamikan sartu gera eta gaude oso gustora. Aurrezki onak ari gara lortzen, eta nik uste dut eskoletan gustora daudela eta bizka bat nola proiektua oso praktikoa den, nik uste dut beraientzako izan dela baita interesgarria eta gustora egiten ari da lana. Oinarteko emaitzak zeintzuk dian esan zeke? Zaila da, eskola bakoitza desbidea delako, baina normalean bataz besteko ehuneko 35 edo hortik dago lortzen dugun emaitza, aurrezten dugun kopurua edo. Ehuneko 15, 20 edo hortik. Gaurko Aranzadin txabitzen nintzen klase praktiko honetan, lehenengo aldixo uste dela eurantzat, proiektu baten barruan egiten dabiltzena, zer da gaurkoan egin baina? Justo aurreko bileran ekarri genuen argi maila, eta, ez dut komentatu, eskola bakoitzen energia talde bat sortzen da. Eta energia talde horretan artesaina, zuzendaritza, ikasleak, irakasleak eta hartzen dute parte. Orduan, aurreko bileran ekarri genuen argi maila, formakuntza txiki bat emateko, eta irakasleak komentatu zigun, interesatuta gaude, hori, formakuntza bat emateko, debatzeko ikasleek proiektu bat ari direla garatzen, eta oso ondo egongo da beraientzako eta bar. Eta horregatik ekarri dugu berriro argi maila, eta gaur egin dugu formakuntza espezifiko bat beraientzako. Argi mailan barruan honetan zer da, zer ibiliza ikuketan, edo pitma ezkemen pila bat ikusten du, baina... Argi mota ezberdinak daude, eta hemen daukagu neurgailu bat, hor ikusten dezuena, eta, klaro, pizten dugu argi bakoitzak eta ikusten dugu zenbat kontsumitzen duen.
Eta normalean hemen agertzen den potentzia, neurgaian agertzen da potentzia gehiago. Orduan, zergatik, ekipo guzti batzuk daudelako, hemen, adibidez, fluoreszente batek dauke zebadorea, kondensadorea, transformadorea eta bar. Eta ekipo horiek ere energia kontsumitzen dute. Orduan, neurgaiekin konturatzen gera, hemen agertzen den potentzia, odian agertzen den potentzia, ez dela realmente kontsumitzen duena, ezta? Kontsumitzen du gehiago. Eta gero erakusten dizkiegu ze motatako argi ezberdin dauden, eta non dauden transformadoreak, eta etxean zer daukaten galdetzen dugu, eta pixka bat ikusteko zenbat kontsumitzen duen bakoitzak, eta gero azaltzen digu, adibidez, hor daukagu, hemen barrun, bajo konsumo bat zer dauken barrun, bera ikusteko elektronika pila dagoela, letak adibidez, hemen dauzkagu letak, eta puskatu dugu beraiek ikusteko zer dauzkaten barrun, ze ekipoa, bai, hori da. Eta ikasleak kontziente